babesak eta elkartasunak mugarik ez duela argi geratu da. Eta honek, zalantzarik gabe, aurrera egiteko indarra eta kemena ematen digute. Bai guri eta baita espetxean edo deserrian dauden senide eta lagunei ere. Urtero bezala, etxeak elkarteak preso eta ieslariekiko elkartasuna oinarri duen bertso saio ederra antolatu du 2500 urte hasierarako. Aurtengoa urtarriaren 4an izango da. Arratsaldeko 5:30 Oiartzungo Elorzolo kiroldegian. Aurtengo saioa bikaina izango da. Bertan izango baititu aurtengo Euskal Herriko bertsolari izango dira 8 bertsolariak. Ametsa Zaius, Maialen Lujanbio, Igor Erotza, Andoni Egaña, Iker Zubeldia, Jon Martín, Sustrai Kolina eta Unai Iturriaga. Eta bai jartzaile moduan ariko da Unai Elizazu. Bertso saio bikaina izango da, beraz, igandean, Oiartzunen entzuna izango dena. Eta eskerrak emain nahi dizkiegu jada Elorzoro kiroldegia beteko duen 1500 bertso saleei. Etxeratekiko adierazi duten elkartasunagatik. Eskerrak nola ez bertso saio antolatu ahal izateko lan egiten duten pertsona guztiei, egun horretan ere buru belarri lanean aritzen direnei, eta nola ez, baita egun horretan ohotza gainera igoko diren 8 bertsolariei eta bai jartzaileei ere. Guztiok gabe ezinezkoa bailitzateke guretzat mila maila honetako bertso saio bat antolatzea. Mila esker guztiei. Guztion indarrarekin eta elkartasunarekin lortuko baitugu euskal preso deportatu eta ieslari politikoa etxera ekartzea. Por otro lado, animaros sin más a apuntaros en los autobuses o como queráis ir a la cita en Bilbo el 10 de enero para participar en la manifestación convocada por SARE a favor de nuestros derechos y de los de nuestros familiares y amigos presos, refugiados y deportados. Los familiares que quieran participar deberán estar antes en el Ayuntamiento de Bilbo con el pañuelo de cheras y banderola para organizarnos. Por último, recordaros que todavía hay boletos para comprar a favor de cheras y que se sorteará el 31 de enero. Preguntar en los barrios. Mila esker elkarreteratzera etorri zarete guztioi. Euskal preso, ieslari, errefusiatu eta deportatua, etxera, lehenbailehen. Eskerrik asko, gabon denori.